Gabon guztioi eta ongi etorri 2012 urteko lehen esatea libre saiora. Aldaketa urtea, horrela iragarri dute askok, maiek, txinatarrek, ikusiko dugu nola egiten duen urteak aurrera, eta aldaketa horiek aztertzeko izango dugu asteazkenero hemen parada. Gaurko gonbidatuak aurkeztu behar dizkizuet hasteko, nire eskubitik hasita, Iker Urbina, Amaiurreko kidea. Gabon. Gabon. Aitor Esteban, Eusko Alderdi Jeltzaleko kidea, Gabon zuri ere. Gabon. Eta Eneko Andueza PSeko kidea, Gabon. Kaixo, Gabon. Zer moduz hasi duzu urtea? Ondo? Ondo esan beharko, bai. Bai? Bai. Denak pozik? Harto, lasaitasunez. Bai, lasaitasunez, posten naiz orduan. Aldaketa urtea izango dela uste duzue, ja pixka bat zuen alderdi horretara bideratuta, politika girora abiatuta? Hala espero dezagun, ez? Hasiera edo urte amaiera ez du horretarako, behintzat alor batzuetan ez du horretarako esperantza handirik eman, baina zalantzarik gabe horretarako lan egingo dugu, ez? Benetan, hainbat aldaketa, oinarrizko aldaketak bizitzeko Euskal Herrian, eta, hala espero dezagun. Zer diozuzu, Aitor? Aldaketa urtea edo... Segun zeharloan, ez da? Moten dau, ekonomia aldetik zoritxarrez, daukagun arazoa sakonduz joango dala, eta ikusi beharko da, zelan pasatzen dugun urte hau, baina ez dirudi, hau izango denik errekuperazio temporea, ez da? Eta beste alde batetik, ia sakontzen dugun bebai guztion artean, etaren desagarpenean eta violentzia behin betiko baztertzen dugu gure kaleetatik, aldaketa gertatu dina, gobernu barri bat dago, PP-koa, eta gainera hori bakarrik, beste aldaketa bat da gehiengo osoa daukala, bai kongresuan, bai senaduan, eta hainbat elkarte autonomoan, horrek esan gura dau, nahi izan ezkero, bera bakarrik eta beste egin kontau barik gauzak egin al izango dituela, eta ikusiko dugu, zelan jokatzen dauen, baina aldaketa egon badago. Eneko, aldaketa urtea edo nola ikusten duzuzuk? Segurazki baietz, alde batetik, ekonomikoki, onera ez garela joango nik uste denok argi daukagula, egoera ekonomiko larria dugu eta dirudienez hasi berri den urte hau ez da oso urte on bat izango ekonomia arloan eta politika arloan noski baietz aldaketa urtea izango da. Dela gitxi gobernu aldaketa bat izan dugu Madrilen, gobernu hori badirudi aldaketa batzuk sartuko dituela bere funtzionamenduan, gauzak aldatzeko gaitasuna dutela esanez, ez dakigu horrela izango den ala ez, eta gure hemengo politika arloan ere etaren amaiera definitiboaren bide hori segitzeko asmotan gera, orduan nik uste dut aldaketak edukiko dituela eta horren alde egingo dugu. Gaur Espainiako Kongresura begira jartzeko asmoa daukagu, 2011ko azken egunek eman zuten zeresana, aipatu duzue, Mariano Rajoy, Espainiako presidente berriaren kargu hartze hori hor dago, Kongresuko taldeen osaketa eta ez osaketa, eta batez ere azken egunotan iragarri diren neurriak ekonomikoak, ez da defizita jaistearen asmoa eta hori gauzatzeko zergak igotzearena. Nola bizi izan duzue, aldaketari buruz aritu gara, baina nola bizi izan duzue urtea amaiera? Aipatzen zenun hildo horretatik zalantzarik gabe, nik uste dute esan daitekela sorpresa gutxi, ez? Bai maila ekonomikoan, bere inabardurerekin, baina argita garbi alderdi popularra eta Mariano Rajoyren gobernuak aurreko politiken neoliberalen ibilbide horretatik sakontzen jarraitzen du eta zentsu horretan bai uste dugu krisiari aurre egiteko benetazko neurriak ez direla. Nola doala, ekonomiaren parametroak edo irizpideak oinarri berdinetan daude ezarritak. Eta zentsu horretan, sorpresa ez da, egin dituen edo iragarri dituen murrizketak,
eta batez ere etorriko direnak ere zerbitzu publikoetan eta barez. Maila politikoan eta lehen hortan ere aipatzen nuen aldaketaren gogu hori, parlamentuaren lehenengo jarduerak agerian utzi du baita PPk baduela oraindikan talde parlamentarioaren kontura ari naiz, badituela lehengo parametroak eta Euskal Herria behar duen prozesuan parte hartzeko kostatuko zaiola zalantzarik gabe eta agerian utzi du parlamentuan egin dituen lehenengo erabaki horietan eta gero hemen Euskal Herrian mantentzen duten diskurtsoan. Benetan hor uste dugu Euskal Herrian benetazko prozesu demokratiko baten ildotikan beharrezkoa dela ere estatuaren partartzea, gobernuaren partartzea eta hortan mugitu beharko da momenturen batean. Baina lehenengo pausuak esan bezala ez dira oso positiboak izan zentzu horretan. Aitor, zein irakurketa egiten duzuzuk, gertatu direnei buruz? Egia esan neurri ekonomikoaz gure iritzia oso eskorra da, hartu diren moduen. Ze azken baten dana izan da oreka presuposteriori begire, danak izan dira errekorteak eta zerga igoerak, esan behar da, gainera iragartzen ez ziranean, peperen aldetik, zerga igoera horren gogoratzen dut orain hilabete gitxi, Rubalcabari esate dutzuen Alfredo Manos Tijeras, ez da? Eta errekorte sozialen gaitxik, ez da? Hor, errekorte sakonagoak egin dabez, eta gainera, zergak igo, baina honegaz batera ez dabe aurkeztu ekonomia produktiboaren aldeko neurririk. Eta orduan, hau kontutan hartzen bada, fomento arloan dirua gitzitzen dela. Ikerkuntzan bebai, I+D+I. Esan dabe, 600 milioi gitxiago izan direla. Orduan, horretan dirua gitzitzen bada, zelan berbiztuko da ekonomia, zelan emongoiako eragina, zelan mugituko da lanpostuak eta enplegua sortu daitzen. Eta aldi berean, IRPF-ean proposatu daben igoeran, ez dabe diskriminatzen. Azken baten maila guztietan, tramo guztietan jarri egiten dabe. Orduan, azken baten gastu gaitasuna murriztu egiten da neurri horrekin, baina aldi berean ez dabez proposatzen lanpostua sortzeko, ekonomia sustatzeko, ekonomia produktiboa handitzeko, mugitzeko neurririk. Eta hori da kezkagarriena. Aipatu da eneko Rajoyk ez duela adierazpenik egin, abenduaren 21-etik ez duela adierazpen publikorik egin, eta batez ere neurri ekonomikoei begira. Momentu honetan horri helduko diogu, bai, neurri ekonomikoei. Zerga igoera ere iragarri dute, baina ez da zehazki esan zertan, eta abar, datozen egunak omen dira hori argituko dutenak. Nola ikusten duzu ezuek? Balde batetik kezkaz eta beste aldetik arduraz, ezta? Arduraz, guk argi eta garbi esan dugulako gure oposizioa ez da alderdi popularrak eintzun oposizioa bezaloka izango, ez da gutxiago ere, guk arduraz jokatuko dugu. Eta beste aldetik kezkaz, ezta? Ez du esebez esan ondino, beraiek bai errekorteak eta erreformak izango direla esan dute, baina oraindik presidentea ez du ezer esan, ez du aurpegia eman, ezta? Eta horik eskatzen gaitu, asko gainera. Badirudi beraiek kanpainan gauza batzuk esan dituztela, beraiek ez zutela errekortatuko, beraien politika positibo bat izango zitzakeelan pronunziatu ziren, baina egia ez da hori. Azken finean egia da, beraiek programa izkutu hori mahai gainean ipini dutela eta beraien errekorte horiek orain hasi behar direla. Gure aldetik, badirudi betikoak jasango dituztela krisi hau, betikoak dira gitxien dutenak, eta guk behin eta gehiagotan kanpainan batez ere defendatu dugun gauzak defendatuko ditu, hauxe da, gehien dutenak gehiago ipini beharko dutela eta horren adibide bat
orain dela gitxi Gipuzkoako batzar nagusietan aprobatu dugun erreforma fiskal hori, guk adierazten dugun erreflejo polit bat da. Hauxe da, gehien dutenak gehiago ipini beharko dutela eta gitxienek dutenak protekzio sozial hori mantendu beharko dugula. Aipatzen da, baina gehiagotan aipatzen da, estatuek zer norainoko mugimendu aukera hori dauketen, adibidez orain aipatzen dute beza igotzea aholkatu duena Europar Batasuna izan dela defizit hori murrizteko. Uste duzue Madrilgo gobernuak baduela hor mugitzeko aukera hori edo Europatik datozen aginduak betetzea besterik ez duela? Lehen aipatzen nuen hildotik, ia da argi hilabete hauetan zehar eta azkenengo urteetan agerian gelditu da benetan estatu ezberdinen politikak nola dola bestelako botere ekonomiko batzuk zuzentzen dituztela, eta Grezian gertatutakoa adibideen nabarmena izan da horren inguruan. Bai ez dugula espero eta ezin dugu espero Rajoyren gobernuak zentzu horretan Europatik esaten diotena beteko ez duenik. Suposatzen dut bere egoerara saiatuko dela egokitzen, baina argi eta garbi hor Europatik eta Europan bestelako botere ekonomikoak gidatzen duten parametroetan mugituko da. Horregatik lehen aipatzen nuen, benetan egoera honi heltzeko eta behar den moduan heltzeko eta irauli egiteko egoera honek behar duena da ekonomia egun dituen lehentasunei buelta eman. Esan dut gaur egungo ekonomia erabat oinarrituta dago merkatuetan, erabat oinarrituta dago hainbat botere ekonomikoen asetzean. Eta hori ezin da izan ekonomiaren lehentasuna. Ekonomiaren lehentasuna herriak izan behar dira, herritarrak izan behar dira. Horrek suposatzen du egungo modelo ekonomikoa, egungo ekonomiaren parametroak iraultzea goitik bera. Benetan politika ekonomikoak egitea eta ez ekonomia nola doala politikaren menpe jartzea edo ez. Horregatik gauza handirik ez dugu espero Partido Popularretik, baina bai uste dugu importantea da errotik egoera horri buelta ematea zalantzari gabe. Aitor. Bueno, zuke galdetzen zenun ia beza jasoko dan eta 18%tik bate daki zeinera pasatuko dan ala ez. Nik uste dut itxaroten dago zela, ikusteko zelandoan zerga bilketa martxo aldera, apirila aldera. Eta hori ikusita erabagia hartuko da bela. Baina ez dut uste Alemani gaitxik edo Frantzi gaitxik izango da euren diru beharra gaitik. Karo, lehen aipatu doana eta azpimarratu ingura dut, bakarrik oreka presupuestarioari begira bagauz, diru gitxiago errekaudatuko da. Egia da, dirua biltzeko zergarik errezena beza dala, eta diru gehien jaso aldozuna. Karo, beharrezkoa dana da ekonomi produktibo bat eduki. Hau da, lanpostuak sortzea, enpresa barriak sortzea, eta gainera enpresa horrek daukien ekoizpena, produktua izan behar da, balio erantzia daukiena. Eta, horretarako zertan inbertitu behar da, ekonomi oinarri ezberdina izango duen etorkizunean, izango duen neurrietan. Eta horretarako, behitxu, I+D+I guztiz beharrezkoa da, eta nik uste dut obra publikoa bere garrantzia daukola. Orduen, ezin da bat etorri, bat egin eta besterekin. Mantendu egin behar dela austeridade bat? Egia da. Baina bakarrik ekilibro oreka presupuestarioari begira bazagoz, orduan arrisku itzela dago, ekonomia berantza joan daiten, lanpostu gero eta gitxiago egon daiten, eta porro batera joateko, orduen ni ondino itxaroten nago, beste neurririk hartzen daben. Baina bezarena, segun ze politika hartzen daben, beste neurri horrek hartzen espadabez, eta diru bilketa gertatzen espada, oso tentaldi garrantzitsua izan daiteke.
Etxera begira, Confebaskek adierazi du adibidez Euskal Autonomia Erkidego, Autonomia Erkidego guztietan ez direla neurri berak hartu behar, ezta? Autonomia Erkidego bakoitza oso ezberdina dela eta kasu larrietan bakarrik hartu behar direla murrizketen neurri hauek. Ez du Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan horrelako beharrik ikusten. Zer diozu, Eneko? Uste duzu denetan hartu beharko liratekela neurri berak edo ezberdintasunak egin beharko liratekela? Bakoitza da, eta egia da, akaso Autonomia Erkidego bakoitzak ere bere neurriak hartu behar dituela, ze Autonomia Erkidego bakoitzeko egoera ezberdina delako, eta hortan arrazoi pixka bat badaukate. Baina beste aldetik nik zurekin bat nago, hauxe da. Ibesarekin eta gauza horiekin egoera aldatu daiteke, nik uste ezetz. Azken finean hemen sortu behar deguna enplegua, eta batez ere gazteendako enplegua. Eta hori nola sortzen da? Hori, ikerkuntzan diru gehiago ipintzen, hezkuntza on eta publiko bat mantentzen, hauxe da, etorkizunari begira politika eginez, errekorteekin ez da gutxiago ere Ibesa eta gauza horiek igotzen, hauxe da, hemen gakoa enplegua sortzea da, eta horretarako neurriak hartu behar dira edo, batez ere hemen daukagun sistema batzuk mantentzea, hezkuntza sistema, ikerketaren aldeko apostu zintzo bat eginez, eta hori guztiondako gauza bera da, hori gauza bera da bai Andaluziarra izan, bai Kataluniarra izan, ala bai Euskalduna izan, hauxe da, hori guztiondako nik uste dut lehentasun bat izan behar dela eta uste dut denok batera horretara joan behar garela. Eta gero, bai, egia da, neurri batzuetan, Autonomia Erkidego bakoitza bere lehentasunak edukiko ditu eta horren arabera bakoitza ikusiko du zen neurriak hartuko duen ala ez. Adibidez, ELA sindikatuak adierazi du, orain arte Rajoyk hartu dituen neurri ekonomikoak irrazionalak direla eta Euskal Administrazioei dei egin die neurri horiek ez jarraitzeko. Nola ikusten duzuzuk hori, Iker? Aipatzen nuen hildotik, ez? Baina uste duzu bakoitzak, Autonomia Erkidego bakoitzak bere eredua jarraitu beharko lukela? Zalantzari gabe eta Amaiurren partetikan are gehiago argi eta garbi planteatzen duguna da noski gure tresna propioak eduki nahi ditugu hain zuzen ere gure politika ereduak eta aurrera eramateko. Argi eta garbi egungo egoera Madrilen erabakitzen diren neurri horiek eragin zuzena dute gure erkidegoetan, bai hemen, bai Nafarroan, eta zalantzarik gabe egokitu beharko dira egoera bakoitzera, baina nik uste dute eta ELAk planteatzen duen ildo horretatik zuzenduta, hain zuzen ere, kaletikan mobilizaziotik ere lortu behar dugu, lehen aipatzen nuen, egoera iraultzea. Egoera iraultzea, hain zuzen ere, murrizten diren egoerak edo kaltetuago agertzen diren egoerak gobernuak iragarritako neurriekin, dira hain zuzen ere, sektore behartuena, langileen eskubidea, herritarren eskubidea. Horren aurrean, noski nik uste dut oso importantea dela jendea horren aurrean ere iraultzea. Eta horretaz aparte oso importantean ere ustez, momentu honetan aldarrikatzea hemen Euskal Herriko lan esparru propioa hain zuzen ere, hemen guztion artean beste era batean erabakitzeko zein neurri dagozkigun, zein neurri dira importanten, zein neurri dira behar ditugunak egoerari aurre egiteko. Momentu honetan, Espainiak hartzen dituen erabakiak ere, eramaten gaituelako berarekin, arrastratzen gaitu berarekin, doan zulo horretara. Nik uste dut baiet, zalantza barik. Zer gertatzen da? Estadua askotan bat eta bardina balitz lez hartzen da, eta hori ez da horrelan gertatzen. Lan tasa ezberdina da, leku batzuetan eta besteetan, enpresa sarea ezberdina da, leku batzuetan eraikuntzan sustatu da batez bere enplegua, eta beste leku batzuetan ez da horrelakorik gertatu. Eta gainera,
aurrekontuak hobeto eginda egon dira oso defizit txiki egin eta beraz zor gitxiago da, zor publiko gitxiago da, eta beste leku batzuetan, Valentzian esate baterako oso handia izan da, eta ikusiko dugu, atzo, zelan, estadua euren salbamenean urten egin behar zala, hor diru batzuk ipinten, ez da. Orduen, ajusteak ezin jakoz eskatu guztioi, batzuk euren lanak ondo egin da bezalako, eta batzuk zor handiagoa eta txikiagoa daukie. Claro, Madrileko perspektibatik, normala da pentsatzen da, hemen 18 autonomia eta bakotxak egiten dau nahi dauena, eta behitu izu zelango zuloa dago hemen, edo Valentzian, edo Murtzian, edo Andaluzia hor, eta, bueno, baina, lehenengo nortzuk sortu da bez autonomiak. Eta gero nortzuk zuzendu dituzte autonomia horiek hainbeste urteetan zehar, Partido Popular eta Partido Socialista. Partido Popularra eta Partido Socialista egon beharko lirake arduratuta hori gertatu ez daiten, azken baten politika bat aldarrikatzen badabe, zergatik ez dabe betetzen leku guztietan, bai Madrilen eta bai autonomia elkargoetan. Orduan, gero ez beste hori leporatu, esate baterako Euskal Autonomia Elkargoari, ez leporatu, danak zari bardinak eta danak ajusteetan sartu egin behar duzu. Eta askoz gehiago, edo askoz gitxiago, askoz arrazoi gitxiagoz, Euskadiko kasuan, Autonomia Elkargoen kasuan eta Nafarroko kasuan, zergatik kontzertu ekonomikoa daukagulako, eta hemen gauzak txartu egiten badira, diru bilketa txarra egiten bada, gestio txarra egiten bada, Estadua ez dago behartuta gu salbatzen etorten, ez da etorriko diruarekin, beste sistema guztiz ezberdina daukagulako, orduen nik uste dut derrigortu nahi diran neurri batzuk, lirakela izan beharko, nahitaezkoak, kontzertu, behintzat, ez guztientzat, baina behintzat, oso argi, kontzertu ekonomikoak daukien autonomia elkargoetan. Badakigu, neurri batzuk oinarrizko arau gisa onartuko direla, eta horrek ekiditzea oso saia izango dela, baina horre eztabaida horretan ibiliko gara hurrengo hilabetetan. Elak egin duen proposamen horren aurrean, Euskal Administrazioari eskatuta neurri ekonomiko horiek ez jarraitzeko, Alderdi Sozialista da Euskal Administrazioaren arduradun. Uste duzu horrelakorik egingo lukenik edo horretara iritsiko litzatekenik? Ia da guk gure estatutua daukagula eta gure tresnak baditugula eta askotan Madrilen hartuko diren neurri askok guri ez gaituela kaltetuko, hauxe da, guk gure tresnak ditugu, guk gure gestioa daramagu, eta askotan ez dugu obligazio hori hartu beharko. Egia da, guk hartu genituen neurrietan oindala hilabete batzuk hartu genituen neurrien adierazpenean eta gero bozketetan, esango behar dugu, hor guk Eusko Alderdi Jeltzalearen babesa ere eduki genuela, hauxe da, ardura guztiona da, eta askotan hartu dugun neurriak, neurri kontsentsu batean hartu diren neurriak izan direla, eta bai ardurarekin edo ardura gabekeriarekin beraiek gurekin egon direla, eta uste genuelako momentu hortan hartu behar genituen neurri horietarako kontsentsu bat edo apoio bat eduki behar genuela eta beraiek babes hori eman gaituztela. Esaten nuen bezala, guk gure tresnak ditugu, gure gestioa ezberdina da, gure eredua, gure Gernikako estatutuak mantentzen duen eredu hori bai Nafarroan eta bai Euskadin Espainiarekiko ezberdintasun hori dauka, eta nire ustez ezberdintasun hori Espainiarekiko gaitasun gehiago ematen gaituela, eta hartuko diren neurri askotan guk ez garela sartuko edo ez dugula edukiko sartzeko beharrik. Alde ekonomikoa pixka bat albo batera utzita, Rajoyk izendatu duen, zerbait apatu nahi duzu, Aitor? Ez, errekorteaz, eta adibide bat ipinteko. Ea eragina izango dauen gugan, nahita ez, edo ostantzean diru gehiago ipini beharko genuke behartuta
gagozana baino. Esate baterako, dependentzi legerako, esan dabe, hor murrizketa batzuk be egongo direla. Lehenengo agindutako tramo barriak, ez dire, eta hor be, dirua zenbat ipinten dan, eta teoriaz, erdia, estatuak ipine egin behar dau. Praktikan, 125 ipinten da bakarrik, eta foru aldundiek 75. Oin diru gitxeago heltzen bada, azkenean zenbat ordainduko dago estatuak. Adibide bat da, baina holangon beste neurri batzuk egongo dira, eta egin edo ez egin hemen, eragin batzuk sentituko ditugu. Esaten ari nintzena, zer deitzozue Mariano Rajoyk osatu duen gobernu talde berriari buruz? Iker, izendapenak jakin zirenean, zer nolako inpresioa? Pertsonak aparte, noski bere garrantzia dutena, pertsonen perfila, uste dut azkenean gobernua definituko duena da ze politika daraman aurrera, eta uste dut hor erabakia pertsonala aparte dijoala, orduan. Baina susmatu daiteke, zeo zer izendapen horiekin, zer nolako politika jarraituko duen? Nik uste dute gutxi gora bera mahai gainean dagoena, eta ikusi beharko dugu denbora aurrera junala, benetan ze perfila daukan bakoitza, ez? Badakite normalean gobernuak eta izendatzen direnean, espekulazio asko egiten dira batzuen eta besteen perfilekin nik uste dute hori esan dagoa, ez azkenean. Benetan atzean eraman nahi duten politika egongo dela, eta zeinek bete ministeritza bat edo beste, bere garrantzia izan dezake, baina ez dut uste benetan atzean erabaki sendo bat baldin badago, beteko dute erabakitakoa. Nik ez dut ikusten momentu honetan nondikan markatu dezake bakoitza kartera batean edo bestean egon. Zuk ala ikusten duzu, Aitor, edo ikusten duzu Euskal Herriari dagokionez esan nahi dute, ikusten duzu zer nolako jarrera erakutsi nahi izan duten horrelako gobernu taldea osatuta? Amaiurreko rekondok pertsona gokiak zirela gatazka konpontzeko eta abar. Ez dakit, ez dekot ainargi ikusiko dugu, ez da? Argi dekona da Rajoyren leialak direla. Orain ministrari ez danak, ez da? Baina ministrari asko egon dira berarekin, lehenengo lerroan, parlamentuan, eztabaidetan eta abar, eta alderdi barruko kritikak oso gogorrak izan direnean Rajoyren kontra bere alde izan dituenak, ez da? Hor, Soraya Gandikazita, Fatima Báñez, eta beste batzuk, eta gero, bigarren mailan dagozanak estadio idazkari asko dire, horixe, lehenengo hileretan egon direnak kongresuan orain arte eta senaduan, ez da? Eta Rajoyri Rajoyren aldeko jarrera adierazi darenak partidu barruko burruketan. Baina egia da Euskadiko gaietarako garrantzitsua izan daitekelako barne ministeritzari begirada berezia eman niola, eta nik neu, ez dakit zelan joango diren gauzak gero, baina apur bat harrituta geratu nintzen. Nahiko perfil gogorra daukola uste dut. Ministra egin ditan zitanik, hartu monona daukat berarekin pertsona bezala, baino berak esandakoak izan dira oso ondiak, eta bere bigarrena, Ignacio Cosido, bardin, esan aldot, tratu hona daukogu, baino niukon bat da. Oso gogorra, oso eskumatarra, eta Euskadiko da violentziari buruzko gaietan, benetan, bape malgua izan dana, ez da? Orduan, ikusi egingo dugu, azken baten Rajoyk finkatuko dau politika, eta danak egokitzen gara egoera berrietara, ez da? Baina lehenengo begirada batetik nik egia esan itxaroten nituen beste izen batzuk barne ministeritzarako. Eneko? Azken finean, gehien duen garrantzia patroia zein den da, hauxe da, Mariano Rajoy bera izango da, politika giroa edo politika bidea markatuko duena, baina bai egia dela, beren leialak hortxe bere alboan daudela, hauxe da, Soraya batez ere, izugarrizko potereakin sartu da gobernura,
eta gero bere leialak hortxe daude. Egia da, eskumako jende oso gogorra hortxe daukagula, eta hemendik aurrera ikusiko dugu ea gobernuan sartu ezkero, pixka bat lehuntzen diren, errealitatera jaisten diren, baina nik uste dut hor barne ministeritzan dauden pertsonak, akaso pertsonak gogorregiak direla, eta hor ikusiko dugu Mariano Rajoyren bere intentzioak edo bere ardura Euskadiko egoera definitiboki lehuntzeko eta bakea definitiboki lortzeko, baina keskatuta dudarik gabe hortxe dauden pertsonak oso gogorrak direlako eta ez dakigu Euskadiko arazo hau zelan afrontatzeko gaitasuna eukiko duten oraintxe bertan daukagun errealitatea ikusita. Gai honekin jarraituko dugu, baina tartxo bat utziko diogu iragarki eta oraintxe gaude bueltan. Mariano Rajoy izendatu duen talde berri horri buruz ari ginen, Iker, Euskal Herriari dagokionez zer nolako jarrera izango zuten, Aitorrek eta Enekok pixka bat aurreratu dute barne ministerio horretan izendatu dituen personak ikusita. Aurreratu zen, Amaiurrek Kongresuko taldea osatzeko aukera hori atzera botata. Ikusten zela gutxi gora bera zer nolako jarrera, aurre ikusten zela zer nolako jarrera izango zuen. Ez dakit nola ikusten duzuen zuek hau? Ze nolako jarrera izango zuen gobernuak? Espainiako gobernuak zer nolako jarrera izango zuen legealdi honetan. Egia da, ez duela zertan aurrekari bat da, hortan utzi behar du, esan edo gero gertatuko dena ez du zertan edo espero dezagun hortan isladez eukitzea. Baikorra zara orduan, baikorra zara. Baikorra naiz, baina batez ere uste dudalako aurrean dagoen egoera ekidin ezina da. Esan nahi dute, egia da, depende ze jarrerarekin heltzen zaion, gauzak era baten edo besten batera daitezkela, baina esan nahi dut, Euskal Herriko egoera politikoa buelta ezina da. Hor badaude hainbat eremu heldu behar zaizkiona, heldu behar dituguna guztion artean, eta nola dola lehen aipatzen nuen, nik uste dut badagoela gatazka politiko bat konpontzeko eta zalantzarik gabe hortan gizartea du nola dola lehen Enekok aipatzen zuen patroi paper hori, baina Espainiar gobernuak badu ere bere parte hartzea zalantzarik gabe. Zentzu horretan horregatik baikorra naiz, esan nahi dute azkenean ezingo du beste alde batera begiratu. Jendea, gizarteak, euskal gizarteak eskatzen du eta eskatzen du konponbidea, horregatik heldu beharko dio. Taldearekin gertatutakoa, nola doala egin batean lehen esaten nuen, sintoma txarra da, nola doala jarrera baten adierazlea da, baina edozein kasutan aurrean duena, lehen aipatzen nuen Euskal Herriarekiko politikari dagokionez, aurrean duena ekidin ezina da eta beraz heldu beharko dio. Aitor? Bueno, nik uste dut baikorrak izan behar dugula. Azken baten etzipenerako lekurik ezin daiteke egon, gure herriaren zaten garrantzitsua da gai honetan. Orduen zelan edo alan, honetan ekin beharko da eta insistitu beharko dugu. Baina, Pepek, nik uste dut, Pepek hartuko dauen edozein pauso Espainiari begire egingo dau. Askotan gure joera izaten da parametro guztiak euskadikoak bakarrik balira bezala. Hemen gure gizartea oso ezberdina da, beste nazio bat gara, beste pentsamolde batzuk
ditugu. Eta orduan pentsatzen dugu, hemen hauxe guretzako oso garrantzitsue da, jendeak olantxe pentsatzen dau, arduratu egin beharko lirake. Gu Estatuaren zati txiki bat gara, eurentzat boterea eta ardura jakiena Madril da, eta Espainia ente bezala, Madril da, eta Madrilen egon daiteken boterea. Eta orduan ez dabe pausurik emongo, ziur ez badaude bestea kontrolatuta dago. Eta hainbet urte egon dira, alde batetik eta bestetik, jarrerak, gizartearen jarrerak, Espainia aldean oso, eta Euskadin be askotan ikusten dugu, ez da? Oso, zan esango neuke, mugi ezinak, gertatzen direla. Azken baten hainbeste mezu urteetan, danan astuz, abertzaletasuna, terrorismoa, ez zer da, horma bat sortu egin dabe gizartean. Eta guretzako oso garrantzitsua da, guretzako esan nahi dut, euskaldun guztientzat, eta bardin deuste ze partidu politikoa den pertsona, ezta? Guretzako oso garrantzitsua da. Baina eurek denborarekin jokatu aldabela pentsauleiki eta behar bada arrazoia dabe, tentaldia egongo da pertsona batzuengan amortizatutzat emoteko arazoa. Eta ez bakarrik violentziarena, baita ere euskal arazoa, modu baten esateko. Eta hori gertatu daiteke. Orduan nik ez dut uste mugimenduak oso arinak izango direnik. Baina, Rajoy be, kontziente izan behar da, hortxe zeo zer dagoala eta zeo zer egin beharko dagoala. Emetik lagundu alba da, kinu batzuekin, gesto batzuekin, eta jakina, nik uste dut eskutuko elkarrizketen bitartez, gobernuarekin hitz egin behar da, eta pausu bateratuak emotea, hori oso nahi izango da. Baina ez dut uste egun batetik bestera itzelesko aldaketa izugarriak ikusiko duguzanik. Oin, emongo direla eta emon behar direla, konbentzituta nago. Baina gainean egon beharko gara Euskadiko alderdi politiko guztiak hori gogorazten. Ostantzien? Eneko? Nire ustez, askotan alderdi popularrak bildurra duela. Bildurra edo ez dakit bildurra hitz egokia den, baina beraiek orain dela gitxi edo 4, 5, 6 urte, orain dela 6 urte esaten zituztenak orain jan beharko dituzte, hauxe da guk Jesus Egurenek etarekin elkarrizketak hasi zituenian eta gobernuak elkarrizketa horiek abal moduan ipintzen zituenean, beraiek, argi eta garbi esaten zuten beraien gainetikan eta ez zehola deretxorik biktimak alde batera uzten genituela eta beraiek horren kontrakoa ziren eta orain beraiek etarekin hitz egiteko behartutak egongo dira, behartutak daude, hemen pasuak eman behar dira, bai alde batetik, baina bai beste aldetik, hauxe da, etak egia da barkamena eskatu behar dula, akaso estatuak ere barkamena eskatu beharko du, zergatik ez, eta hori argi eta garbi esan behar da, eta guk hemen Euskadin nik uste dut perspektiba hori badaukagula, eta argi eta garbi esaten dugu, hemen pausuak eman behar direla, terrorismoa gaitzestu beharko da, barkamenak eskatu beharko direla, bake kultur bat sortu behar dugula, baina ez bake kultur bat alde batetik ikusita edo bestetik ikusita, danon artean egin behar dugun bake kultur bat sortu behar dugu, eta hori alderdi popularrari Madrilen kezkatzen dio, beraiek asko esan dute, gehiegi esan dute, eta ez ziren konturatu momentu hartan, bakea gertuago zegoela, guk alderdi sozialistak horren alde ginela, eta elkarrizketaren bidez, etarekin amaitu behar genuela, behar hori genuen, bidean pertsonak genituen, batez ere Isaias Carrasco adibidez, baina guk aurrera segitu genuen.
ardurakin zeitun genuen, elkarrizketa horre hontzen, eta guk beti bakearen aldekoak izan gera, eta niri harritzen nahituena, askotan alderdi popularrak Madrilen esaten du. Horiekin ezin da hitz egin, adibidez, Amaiur talde politiko gabe utzi dute kongresuan, guk horren aurkakoak ginen, batez ere legetik kanpo zegoela esaten genuelako, nahi eta nahi ez beraiek alderdi talde hori sortzeko aukeria zuten eta ez dakit zergatik ukatu diote. Eta gero ona etortzen zea eta adibidez Gipuzkoako batzar nagusietan askotan Bilduk eta alderdi popularrak akordioetara ailegatzen dira. Zergatik ez Madrilen? Zergatik ez Madrilen, hau da, egoera guztiz aldatu egin da. Denbora batetik ona, egoera guztiz ezberdina da. Amaiur edo Bildu, instituzioetan daude, gobernuetan daude, udal gobernuetan, Gipuzkoako diputazioan gobernuan daude, zergatik ez akordioetara ailegatu, zergatik ez elkarrizketa hori normalizazio horretara ailegatzea, ezta? Eta nik uste, hori, 5-6 urtetik ona alderdi popularrak ez du ardura hori eduki, naiz eta oposizioan egon, eta nire ustez orain datorkiona horri eustea ez dela, eta etarekin eseri beharko da, akordioetara ailegatu beharko du, eta hori kezkatzen zaie batez ere hori Madrilen zelan ikusiko den kezkatzen dietelako. Izan liteke hori ere bai adibidez, zuk aipatzen zenun Aitor, Espainiari begira hartutako neurriak direlako, Espainiari begira hartutako neurriek Euskal Herriari kalte egin behar diote derrigor? Hombre, nik uste dut, eta Aitorrek egia da bota duela lehenez, eta enekok ere egin batean ez, parametroak ezberdina dira, ez politikoki parametroak, Madrileko parametroak edo Euskal Herrikoak oso ezberdina dira. Eta hori nabarmentzen da inkluso alderdi popularraren barruan, ez? Batzutan, azkenengo boladan pixka gehiago ez, baina diskurtso mailan ezberdintasunak ere ikusten direla, ez? Zalantzarik gabe horre eta Aitorrek ere aipatzen zuen, nik positiboa nintzela esaten nuen konsiente naiz, ez naiz ari oso epe motz batean, baina oso epe motz batean ez dakize pausuak, ez dakit irauliko dela egoera, ez? Naiz eta horrela izan daitekeela pentsatu ere esan nahi dute bizi dugu gatazka politiko bat, argi eta garbi, gehiengoa Euskal Herrian gainera eskatzen du edo gehiengo edo jende asko eskatzen du Euskal Herrian gatazka horri konponbide politikoa eman behar zaiola. Hortan, bai giza eragile ekonomiko eta politiko guztiok izan behar dugu parte, hain zuzen ere nola doala egoera hori zuzentzeko, egun proiektu politiko guztiak ezin dira egikaritu baldintza berdinetan, eta hori lortu behar da, eta horretarako guztion parte hartzea behar dugu, hori da gakoetako bat, eta noski, horren inguruan azkenengo urte luzeetan gatazkaren ondorioz edo gatazkaren ondorioak aipatu dira, ez? Horre ondorio batzuk egon dira, heldu behar zaie presoen gaiari, bikteben gaiari, desarme ezberdina hortan hitz egin beharko dute eta gobernuaren artean zalantzarik gabe, baina benetako gakoa eta dago lehen aipatzen nuen guztion arteko akordio eta eztabaida politikoan akordioa lortzeko marko politiko bat non proiektu guztia defendatu daitezke. Hori horrela bada eta euskal gizartean idei hori sendotzen baldin bada guztion parte hartzarekin, gobernuak behartuta egongo da egin batean horri eusteko. Hori da lehen aipatzen nuna, hartu ditzazketen dituzten neurriak, baina hemen gehiengo batek
edo gehiengo bat baldin badoa osatzen horren eskariaren inguruan, gobernuak egokitu beharko da. Denbora beharko du horretako ziurrenik, baina ez litzateke horrela izan beharko egungo egoera, inposaketa egoera bat delako. Orduan, zuzendu behar da. Aitor. Bueno, nik uste dut gauza handirik gehiago esateko ez dagoela. Azken baten, nik azpimarratu guran ebana da, ez dut uste PP-ren agendan, Madrileko PP-ren agendan, violentziaren gaia euren lehentasunen artean dagoenik, une honetan. Beste gauza batzuk daukiez, eta ikusi egin beharko da, ze pauso moten da. Orduen, agendan ipinarazten lagundu egin beharko dugu beste partidu politiko guztiok Euskaditik eta Euskal Ordozkariak gogorazten, hortxe hor dago, pendiente dagoala, eta ekin behar jakola. On, ze pauso emango dituzten eta zeintzuk izango diren eta hori ondino nik uste dut goiz dagoala, baina barriro errepikatu gura dut, nik uste dut lagungarria izango litzakela beste kinu batzuk ezkera bertzaletik eta emotea, hori bai, behar bada berba eginda eta baino kinu batzuk emotea lagungarria izango litzakela eurek animatu daitezan, lehenengo piezak mugitzen. Enekok esan dagoen bezala, euren hainbat urtetako euren diskursoaren preso dire. Eta lagundu egin behar zaie ere hortik ateratzen. Espetxe politika ere aipatzen da, batean eta bestean. Uste duzue horrek aldaketarik izango duenik, horren gogorrak izan diren adierazpenak egin dituzten neurrian? Nik uste hurrengo hilabetetan akaso ez dela inongo pasorik emango. Agian alderdi popularrak ez du pausorik emango, baina nik uste dut politika penitentziarioa presoen aldeko, ez dakit, kinuren bat edo beste egon beharko liratekela, akaso bai, ez dakit hurrengo hilabetetan hori gertatuko den, ala ez, orain ere esan dezakegu, Aznarren garaian, 150 piku preso Euskadira beraiek ekarri zituztela, beraiek itxuraz, ez dute inungo arazorik izango, politika penitentziario hori pixka bat lehuntzen, ez da. Esan dugun bezala, orain kinuetako momentua da, hau da, danok hemen pasoak eman beharko dituguela, kaso barkamenak eskatu, biktimen oroimena beti hor mahai gainean euki, eta baita ere, presoen egoera berrikusi, aztertu eta horren alde pasuren bat edo beste emotea. Hori, azken finean beharrezkoa da, hemen daukagun arazo larri hori definitiboki konpontzeko. Espetxe politikaren kontua nola ikusten duzu, Iker? Hor, nire ustez bi kontu daude, ez? Aipatu denaz aparte, ez? Lehen dita behin, egungo espetxe politika mantentzea eskubide batzuen urraketa suposatzen du argi eta garbi. Orduan, bestelako pausurik gabe edo hori zuzendu beharko litzateke. Esan nahi dute bere zigorra beteta daukatenak kalean egon beharko litzateke, dispertzioa berez ere askotan legearekin nola doala edo legala ez dela askotan defenditu ere eginda, hori zuzendu behar da nahi eta nahi ez, eta gero preso gaixoak ere kalean egon beharko lirateke, eskubide kontu bat da, orduan eskubide batzuen errespeturako ezin da beste inolako ukan behar edo ezin da beste inolako beste pausurik eskatu ez, edo behintzat horrela ulertzen dugu. Eta gero hor dago beste atal bat,
seguramente zailago izango komplikatuago dena, eta leheneneko aipatzen zuen diskurtsoen preso direla, edo inbatean PPkoek, nik uste dut hemen badagolo beste atal bat, eta dela azkenengo urteetan, baina batez ere PPrekin aurreratu eta egin ziren lege aldaketa guztiak gain zuzen ere presoei begira, preso politikoei begira, klabe antiterroristetan edo egindako aldaketa horiek nola dela horri buelta eman behar zaio. Eman behar zaio, hain zuzen ere, egungo egoera eskubide urraketen egoeraren oinarrietakoak badirelako ere. Hori desaktibatzen joan beharko da. Seguramente hortan bai bestelako eszenatoki edo nola doala lehen aipatzen nuen gatazkaren ondorioi hori heltzeko orokortasun hortan heldu beharreko kontu bat izango dela. Eta hortan noski egun preso asko aurkitzen dira egindako aldaketa horien menpe aipatzen nuen eskubideen urraketak ez. Nik uste dut bi atal horiek daude eta ondo ezberdindu behar direla ere. Edozein kasutan nik uste dut gizarteak eskatzen duelako, baina batez ere presoen eskubidea delako nahi eta nahiezkoa da hortan kalean egon beharko liratekenak, kalean egotea eta dispertsioarekin amaitzea. Azken finean gogoratu behar dugu ere dispertsioa bai termino politikoetan edo kokatu da, baina mendeku puntu handi bat ere baduela presoentzako eta beraien familiarrentzako ere. Orduan egoera horrekin ustut nahi eta nahiezkoa dela amaitzea. Aitor? Argi badagoala eremua lege berberarekin modu ezberdinetan interpretatzeko, eta argi dago esate baterako gaixorik dagozen presoekin zeo zer egin daitekela, legedia apurtu barik, eta korain arte ezeutzen baimentzen bere presoei, baina orain antza agindua edo, emundau, eta danak batera eskatu da bez onura batzuko, beneficios penitenciarios deitzen direnak, ez da, eta hor gobernuak aztertu leike eta interpretatu leike modu eskuzabalago, eskuzabal baten. Hor, badau, eta nik uste dut hasiera baten legea aldatu barik gauza batzuk egin daitezkela. Gogoratu daigun orain gitxi, CISek egin ebala enkesta bat. Eta beste gauza batzuen artean, itandu egiten zen, ia jendeak sinistu egiten eban, benetan desagertuta eta benetan amaitu dauela eta. Eta erantzuna oso ezberdina zen hemen eta Espainian. Eta Espainian gehienak esaten hemen ez zirela fidatzen. Eta berba batzuk zirela, hitz batzuk zirela, baina ez eukala etak amaitzeko intentziorik. Eta hori errotuta dau jendean. Eta desarmea ez da gertatu. Eta beraren disolbatzerik ez da gertatu. Hor mantentzen da, esan dago ez dagoela ekintza gehiagorik egingo, baina armak mantentzen dira eta erakunde bezala mantentzen da. Orduan, nik horregaitik hitz egiten eban kinuaz eta abar, ez da? Errua aitortzea be, kaltea egin damenen aldetik errua aitortzea, hori oso ondo egongo litzake, baina nik uste dut pausu ausart batzuk emon behar direla, ez da? Sinistarazteko, ondino, ezetz, esaten damenei argi eta garbi izteko hause, benetan doala. Eta ez bakarrik Euskal Herri barruan begire, kontutan hartuta zer gertatzen da inguruan, ze azken baten Estadoaren iritzi politiko gaitxik PPk hartuko ditxube bere erabakiak, ez da?
Orduan, nik uste dut lege barruan pausuak emon daitekezala, nik uste dut emon behar leukezela, ez itxaron barik, baina asko lagunduko leuke, hori, keinu batzuk egitea, eta kezatea, disolbatzen dela, edo desarmerako edo iskiluak armak entregatzean, modu baten edo bestean, eta bai, estatuak egin behar dagoela, baina ondino bestalderi falta egiten jakoz pausu batzuk emoteko. Eta nola lortu liteke, esaten duzu, lan eginez, eta lortu litekela agenda politikoan horrelako zerbait sartzea. Ez dakit zer nolako ahaleginaak egin behar diren horrelako kontuak, azkenean, guk hemendik ikusten ditugunak, guretzako azkenean garrantzitsuenak direlako, hemen bizi garelako, nola lortu daiteke horiek sartzea, adibidez Patxi Lopezek berak eskatu zuen, ez dakit. Nire ustez oso garrantzitsua da, hemen Euskadiko alderdi politikoak ditugun ikuspuntuak kontutan hartzea. Hauxe da, oraintxe bertan Espainiako alderdi popularrak beren Euskadiko alderdi kideak duen eritzia kontutan hartzea. Gure esperientzia oso positiboa da, hauxe da, guk Moncloara ailegatu eskero, politika antiterrorista guztia edo, etarekiko eduki genituen elkarrizketak eta bar, Euskadiko alderdi sozialistak pixka bat markatu zuen ruta hori, hauxe da, bai Zapaterok eta bai Alfredo Pérez Rubalcabak gure eskuti joan ziren, hauxe da, guk gure eritzia pisu politiko oso nabarmena eukizun gai horretan, eta nire ustez, orain Euskadiko alderdi popularreko kideak pisua eduki behar dute gai hontan beraien Madrilen dituzten alderdi kideak hori kontutan hartzeko eta ruta hori pixka bat hartzeko. Kinuak egon behar dira, lan asko egin behar da, oraindik asko egiteko daukagu, baina erruta hori edo bide hori pixka bat Madriletik ere markatu behar da, Madrileko gobernuak beraien intentzioak mahai gainean ipini behar dituzte, eta nire ustez funtseskoa da hor Euskadiko alderdi popularreko kideak beraien eritzia pisua eukitzia. Hain zuzen gaur jakin dugu, Carlos Urquijo izango dela Espainiako gobernuaren ordezkaria Euskal Autonomi Erkidegoan, ez dakit izendapen horri buruz ere zer esan nahi duzuen? Ez da? Ikusi beharko da bere lana, baina nire garaian oin dela 5 edo 6 urte parlamentuan egon nintzen asesore gisa, eta Carlos Urquijo esen pertsona oso leuna gai hauetan. Ea bere parlamentu papelean pixka leundu den, eta orain bere lanberrian pixka leunduta dagoen, eta honekin behira da pixka positiboagoa duen. Aitor? Bai, hori datu objektiboa da, sorte hon. Ondo bindagiala eta beste barik, ez da? Ia zer gertatzen da. Honetan utzi behar dugu gaurkoa, mila esker gurean izateagatik, Iker Urbina, Aitor Esteban eta Eneko Andueza. Eta zoi esan datorren astean itzuliko garela, datorren asteazkenean, eta Bilbon egin dezagun bidean nek deituta eskubide guztiekin Euskal Presoak Euskal Herriaren Lopean egingo den manifestazio hori izango dugula izpide nagusi. Beraz, ordura arte, ongi izan.